Asunción Klinikak laugarren aldiz antolatu du osasunaren jardunaldia. Aurten osasungintzan dauden ezberdintasunak izan dituzte aztergai. Topikeko areto nagusian, osasungintza alorreko profesionalak eta ikasleak elkartu dira. Bertan, parekidetasunaren inguruan martxan jarri diren programak ezagutu dituzte. Konturatzea gure eguneroko lanien ez dugula erabiltzen ezberdintasun hau. Eta gaur ikusi berdeu, bai goiko mailan eta orokor ikuspegi batekin, nola ikusten hori, eta baite, jongo geha, goizeko hitzaldietan, pixkenaka, beraka juten, eta jako geha, bai, kolonbiz, minbizian, eta bai infartoan erabiltzean inekidadeak, nola antolatu, nola akude hau. Karritu jendea bai arlo guztitatik dena. Danak sanitario dea, bai medikoak, bai erizainak, batzuk lan aitebe gestio aldean, eta baite eguneroko medikoak, eta bai gaixokein erabiltzeien medikoak ere bai. Azkenengo momentuan, etorrikoa epai bat, eta hau eramango hitzaldia mental inekidadean eta justizian erabiltzeien horko tema horiekin erabiltzeien arloak. Jenak osasun arlotiken datozte. Bai Tolosa aldetiken jendea dator, bai primaria aldetiken, bai klinikatiken, eta gehiago etortzen nahi dira, hospital, bai Bizkaikoak, bai Arabakoak, mental osasunetiken etortzen nahi de, eta baite laguntasun handia dakeu, Imakulada eskolatiken, porque ikuste ditut estudiante asko etorri dela, ikasle asko etorri dela bai. Hau ez da lehenengo jardunalde ditu duna, beti aukeratzen ditugu, beti tema pixket ondik eztiena gure barroan, ondik eta gure egunetako lanean sartu, esango dugu. Gauze berri batzuk, eta gu ikusten nahi gana, berra daula jendeak, bai geuk, eta bai kanpuko jendea, ezautzeko, sakontzeko tema horietan.